askok eta askok kirola egiten bukatzen daue urtia eta alaxa pasau da gaur Bergaran. Laleundik gora korrikalarik parte hartu daue zazpigarren San Silvestre trailen. Bai, zorionak. Eskerrik asko. Lasterketa motza da, zuentzako oso motza azkarra. Ez dakik kontaia zuzela fanda barrutik. Bueno, ba, motza zan, baina oso gorra. Hemen salidan ja zuzenian beraka salida azkarra izen da, eta gero gorakuen hori pagau inda. Hori, hoxe. Eta nadala, azkar baxa usari gila, esan doztai? Bai, bueno, gero hori azkenian... Dana isot esan batea, eta gero ba, berakua behin indakoan ja metia gertu zuen ez, hor ba, dana emun bierra zuen, baina ba, nahiko txufriuta, bajan. Gontzal zure onduan egonda, Gontzal Murgoitio, momenturen batean atzian lagadozu, noiz ikusi duzu ja benetan elmugara bakarrik helduko naiz? Ba, ja, kalian behitxu otatzea, kalia hilautakoan bigarren igoerian aurretik, eta orduan ikusi dira pixka distantzia hartuta nuela, eta orduan ja ikusi dut bagaraipena lortzeko lortu nienkela. Asmo alburu hori izan Ibai edo etorri zara egun pasa. Ez, bueno, ni dana emutu da etorren, esan betiko moan, baina bueno, ba nekixen Gontzal fuerte etorriko zala eta barrutik objektibo hori ba neukan bai irabaztia. Urtia bukatzeko modu ezin hobia? Bai, bai. Eta urtia gainera oso ona izan da zuria. Bai, bai, aber datorren urtia holako txiz izaten da berriz. Superatzia ez da xamurra izango, ezta? Ez, ez da erresa, baina bueno, saiatuko gabeintzet eta aber lortzen duen. Malen osa, zorionak. Eskerrik asko. Urtia borobila izan da, baina bukatu behen modu borobila, ninozu, ze moduz? Ondo, gustora, San Silvestre diferente bat, lehenengo aldiz aurten hemen, eta gisa esan egirua oso polita, sensazioak behar oso honak, eta urtiak gauteko ondo, gustora. Eta gainera esan dozazu, urren urtian behen ongo zariela, dana ondo bidian. Hori da, bai, ustak ikustau xeat, karreria diferentia da, ez adoten moan, ba, San Silvestre asko asfaltuen zeden dira, eta bengo ambientia ikustau xeat, jente asko animau da, eta usta, ba, arrazirik ez gulteko, hasi que mene ongoan ikusten. Lasterketian aurkaririk, bueno, goian abe horreuen, atzetik bigarren zelkatu da, baina ez dakizuen artian momenturen batian dozu zeure erritmua jarraitu dozu eta atzekoak aldauen hain jauen. Ba, bueno, ni garbi neukanek karrera ikia urtengo nintzela, hori berotuen bat hartzera, eta nek izen beha bezala, bueno, egizia estiala izaten normalian momentuak temporadako punto honenian egoten garenak, ba, entrenau eta asko egin dudako. Baina hori ondo urten da, behagoe karrera txukuna inau eta bixo pozik garrudan. Dana dala, alako lasterketa, alako astokixak egiten duzuen nontzako, 6 kilometro zer daba, ez da? Bai, bueno, baina lehen esatzen duan gogorra egiten da, azkenian azkar urten da, oso azkar urten da gaur bai, eta azkar ukatu bidea, orduan, ba, bueno, nahiko agonikoak izaten dira eta gogorra egiten da, nahizta motza izan. Eta guzta isak edo eta gaixo guzta isak txispa duen karrera honi bai, hasi que guztora. Jarrizatzu urtiari ginda, ez dakit urren urtean hau hobetzerik dauen, malen? Bueno, beti saiatuko gaiz, hobeketako beti dau, ondo urten da, baina hobeketako beti dau, aberse datorren urren urtean. Gaurko San Silvestre trailako bikote azkarrena. Ainara zuz hau zuzen jugu gehi xau, akaso zure bikotea baina kontela zuzemuzko lasterketi izan da. Bueno, hasiera batetik oso azkarra izan da karreria, 6 kilometro zian da, bak ikun, azkarra urten biako ginela. Eta, bueno, asmoa izan da, ba, bueno, nahiz eta parejaka batera fan, baita alik eta aurren ibiltia. Orduan, atope urten du eta atope bukaeta fanga. Eta horrek, zer, bukaera dako, ez du? Ez du, nahikoa lan, ainara garraitzen. Baina, ondo, nik disfrutau, eta gainera hemen Bergaran korrika itxia. Denpora guztian animoak eta hola, así que ondo. Lasterketia politxa da, ibilbidea politxa da? Bai, nire gustatzen jat. Hasiera nahitzen da laua dana pixka gogorra, baina gero ja sartzen mendixen eta oso nire asko gustatzen jat. Inguru hori. Dana joten da Bergara normalian Gorla aldera, eta San Miguel inguruan eta Landaraitz inguruan be kriston txoko politxa dare. Eta bikoteka korrika jen danian, erritmo bat adosten duzue, zein markatzen dago erritmoa, kasu honetan ulertzen dut ainarak. Bueno, normalean erritmo markaitxau ba polikixen ikien dauna korrika. Zatik, gau, bestela ezin oso jarraitxo aurrekoa eta ba esan txea, bueno, fango gan erritmoa eta bakik behak eutzen goztala eta ba ne erritmoa nindu. Kostau jat,
Kostau jagarraitzia. Urtiak agoteko modu ona orduan. Bai. Oso ona. Eta gainera goizian esan dozkue, onatzen horretik ja entrenamendua zuekin dozue. Bai, bueno, aurretik entrenariak orduta erdi jarri ezta, eta gorla gora 15 kilometroen jo aurretik. Beroketako. Arratzaldien beste lematiko asmoa gotzu edo? Nik ez, baina hone bai. Segan maragoia, berre, segan maizkorriko dorsalan zosketia tokatze jaun, eta han ingo, arrebiak ingo doinguan korrika, eta urtia ukatzeko primeran. Gontzal Murgoitio, bigarren, San Silvestre trailen, zer moduz barrutik lasterketia? Ondo, junda. Ta, lasterketa da, basko eskertzen da mendiko San Silvestre bat egitea, eta Bergarak sortzen da ben girua eta ba, oso polizia izan da, eta gustora, zelan jundan karreria. Nolako izan da, ibaiekin dukidozun leia? Bo, leia edo, ba, nik uste dute errez irabazi dagoela, hasieratik ikusiako indartzuen, da bai lautadan aldapan gora eta aldapan bera, bere izan da indartzuena, eta zorionak ibai, eta gu, ba, bueno, inda, bigaren postuenekin konformau, eta oso pozik, eginako lanakin, da oin entenatzen jarraitzera. Bueno, mentzat, disfruta egin dozu ez da? Bai, disfruta du, bai. Gainera, hango izen be, jenti animetan egon da eta zirkuituen zier be, jentia gogotzu ba, urtia ondo bukatzen be, eta ondo, bai. Zer da, denboraldia ziera, horre denboraldia zela kalkula, zela, da, nun kuadratzen da, San Silvestriak zuen kalendarizua? Segun, bai, urtia eta zen harrapatzen du, niri egia zen aurten ez tozta bez, oso fetxa honien kuadrauz, azkenien nik aurreko denboraldia ba, azaruan bukatu nabean, da arduen oin entrenatzen hasinaz apurka, ba, nire helburua da urrira berriro alik eta onduen fuertien eltzea, arduen oin nahu apurua bat entrenatzen apurka, eta oraindik gaur behi berriot txispa falta apurua deko gara, baina bueno. Eta holako lasterketa motzetan txispa hori ukitzea komeni ez da? Bai. Ja irteran be ikusi hori, ja ibaiek ritmo bizi hori jarri dago nien, ja gorputza ez dagoela ritmo horretara itxuta aspalditik, eta igarriot. Oiana, bigarren, zer moduz azterketa? Ondo, banitzako jo honek oso harine die, eta nik einal izin dutenerako gustora, aspaldiko patasulako berotu bat, eta gustora. Zer dia, base kilometro, ez da zuen moko korrikari bat entzat? Homen, nik gura beste hogei egon bat zinitzako gura. Nitzako nedi oso esplosiue, oso harinek, gehi jente gaztientzako, baina mo, gozatu, azken batean, hausie, aspalin barekorako laburre, lupetza begon da burtsu bat, eta gustora. Ez hauetan zeben, Bergarakoa? Bai, aspalit horregatik, barri zeia behinetik aldatu da nini ergorridu behin jideku, eta bai, etorri nire apropoz horregaitik, mendiko lasterketiz alako, ozak, bai, politio oso politio. Urtia bukatzeko fenomeno. Bai, beti gomo nuen, ikusiko zara azten dut. Eta horrengo urteari begida zer, ze asmo dako Janek? Ba, karrera luzetxo hauek, ja, ba, ultra distantzieta jongo gala, iruro gehi kilometro gueltara jongo ga, eta beste ritmo bat, segui esteku adinik lan ibiltzeko, eta bez lan duen, ikusiko. Andoni, zoiaz, sari bete txena, zelkapeneko irugarrena eta bezkaran azkarrena, zer moduz azterketia? Ba, oso ondo, ba, ambiente honaki, Bergarako jende asko, eta bueno, ba, oso ondo, bai. Etxekuen dako zirkuitu ezagutzia bentaja bada, edo? Bai, bueno, nire nahiz asko ibili hortiz, bueno, mini mendixan asko nahiz ibiltzen, baina, bueno, ez da, ezagutzen eban zirkuitua, eta, bueno, hain karrera motz baten be, bentaja asko, ez dagoz, motza da, eta ez dagoz estrategia asko itxeko denbora, egemen, azkenean, ba, oso motza da, eta, ba, topera jombida. Ibaiek, marzadauen erritmua, azkarra? Bai, beste martxa batekin dago lako garreretan, da, ba, gaur demostra bin dago, ja, hasieratik junin da, lehenengo egoaran, da, ezin jarraitzu. Baina etxean disfruta dozu behintzat? Bai, ambiente hona, kaliak bete eta hemen, da, bueno, mendixan azkenean, basi bien jendea, baina, bueno, eta kaliak zegoen ambiente oso hona. Urtia bukatzeko fenomeno? Bai, jazta, urtia ja bukatu dut, eta biak jarraitzuko urte berrixakin. Eta urte berrixako zer? Ba, ni maratuitan hiltzen naiz, eta ontsa otsailean maratuia daukat Sevillan, asfaltoko maratuia, eta bueno, ba, otsailean azteko maratuia daukat, bai.